Ezen gustatu benkako pedidua? Ez, jartxia lakarreunan. Ta mantela etzetorrenan bat, sukaldeko kuadrokin. Oso horrea. Eskerrik asko, Agur. Zean, abio jan paketia Madrileako. Plastikoan sartuta ezin da paketeri bidali. Paperean batuta edo kajaren batean. Mira, sobreak ere saltzen ditugu. Baita akoltxatuak ere. Akoltxatuk? Ez du hotzi pasako, Horaziales alagazu, embalatzeko zoza. Horrek, gure garaiko elefante komuneko papera ematen din. Paketi egin, elbidea jarri, zertifikatu papera bete eta ekarri. Jesus, Pitagorasen teorema ikastia baino zailagoa den, hau? Bueno, zo. Nik paketi egiteten bitartean, ik bete zertifikatu bat. Patxi postarilla, eta bere kantu txuri beltza, lilalo, lilalo, lilaro, lalalo, lalalo, litratro, litratro, lilaro, lalalo, lalalo. Aizan baituz, ialamenekoa, zeizentzakan. Carmele Etxeberrizabal. Gazta, ozen, opo. Aber, barkatu baina guginean, Amete, okapara, demailetik eta. Amen. Eskatutako guztia. Carmele Etxeberrizabar zerri da. Carmele, Maikruzen bizilauna. Ez adu hor jartzen bezina de. Beteko dizueni papera, bestela... Zuze, hemen guazara, ez da bertakoa? Bai, nola akizu, guapo. Biali postal espresen. No, zoazte, hau ordaindu inberra. Ordaindu? Gokaila guztia eta zu kobra hau. 5 kilo, 16 larogei. Jesus, Maikruz, zer eskatu nahi? Burri zeindako jartzia? Da merkioteako otzait barkun bialita. Ez. Paloma mensajeraz? Horrek pixu gehiak izakan usara isuage amateko, tzotzola. Hori. Adio. Oizen gastua egin denena. Hala, neu pagatuko nio banderilla. Ne poltza? Ikusi alde ne poltza? Ez dien sinisteko, paketia sartu jat. Aiamba, aiamba. Aiamba, aiamba, aiamba. Fuera! Nondako gekarretako paketia? Orantxatera da Madrilera. Ez der importantia ba alunan poltsan. Boz, iraitxeko biltzak, zonzonga. Geratu abioia. Zerrajeroari deitu beharko ote dio Maikrusek bere etxean sartzeko? Ixilik Zuzio gaia, zotzolo!